Zergatik babestu biodibertsitatea? Bueno, pues, berdin zaigu ze txosten hartzen dugu nazioarteko mailan, maila lokalean eta bar, guztiek adierazi egiten digutela gauza bera. Ari garela biodibertsitatea galtzen, abiadura bizi batetan. Askotan zentratu egin izan gara pandemia etorri aurretik aldaketa klimatikoaren adierazle horietan. Eta bueno, pues, burruka, hundia eta estrategiak eta legeak antolatu izan dira. Eta ahaztu egin zaigu gurea krisialdi globalagoa dela. Aldaketa globala hitz egiten dugu zientzilariok, eta ikusten duguna da, azkenengo hamarkadetan, bai, hasi gara, populazioa izugarri mundu mailan, hemen ezain beste, ez da, baina, edo adibide bat, Basaurin pasatu izan zen, oker ez banago, 3.000 eta piko biztanletik edukitzera, 2 hamarkadatan 70.000 izatera. Bueno, planetan, orokorrean olako zerbait ari da gertatzen, eta oso abiada bizian baliabideak eta habitatak, edo basoak, edo padurak eta eraldatzen ari gara. Eta horrekin batera, hainbat parametro okerrera jo izan dute. Horien artean, biodibertsitatearena. 2017an esate baterako, mundu mailako 180ko herrialdetako 17 edo 17.000 eta piko ikertzaileok izenpetu izan genuen manifestu bat. Eta horretan esaten genuen, azkenengo 25 urteetan monitorizatu izan diren adierazle ambiental guztiak okerrera jo izan dute. Baina adierazle sozioambiental, pertsonak aintzat hartu egiten dituztenak ere, okerrera jo izan dute. Guztiak joera gorantza dute, esate baterako. Zenbat mugikor fabrikatu egiten ditugu, horrek atzean duen guztiarekin, milioika, gero eta gehiago, zenbat ibilgailu, zenbat errepide, zenbat etxe, zenbat padura txikitu egiten ditugu, zenbat espezie desagertu, adierazle guztiek gorantza jo egiten zuten, bat izan ezik, arrantza harrapaketak. Ozeanoak gero eta txargo daudenez, gero eta arrantzatzeko zailtasuna handiagoa daude. Orduan, panoramika hori izanik, eta biodibertsitatearen kontuari helduta bereziki, oso adierazle negatibo ditugulako, esaten dugu, zer dago jokoan biodibertsitateak nola jokatu egiten duen pertsoneekiko? Bueno, funtsezkoa da, zerbitzu ekosistemikoak eskaini egiten digu. Halako hitzak erabili egiten ditugu, baina zer dira? Azkenean, arnastu egiten dugun haizea, eskuratu egiten ditugun baliabideak bazkaltzeko, jasteko, mugitzeko, edota orain oso modan dagoena gure ikertzaile nanosientzian eta alor horretan, baliabideak naturan aurkitu egiten dituzte sendagaiak aurkitzeko esate baterako. Bueno, pues naturak, biodibertsitatea berak, horre guztia eskaini egiten digu. Nola adierazten da biodibertsitatea? Espezie kopurua da gehien ezagutzen duguna. Baina, definizioz, bada, maila genetikoa, espezieak, espezien arteko aldakortasuna, arrazak, adibidez, ekosistemak, paisaiak, eta hori guztia eraldatzen ari da oso abiadura bizian. Lehen, ja, 80. hamarkadan esaten genuen garapen jasangarriaren izendapenaren bitartez, nola antolatu egin behar ditugu gure sistema sozioekonomikoak eta, datozen belaunaldien baliabideak jokoan jarri barik gureak asetuz. Jasangarritasunaren, garapen jasangarria, informe Burlan eta hori guztiak, oso ondo. Momentu honetan kezka beste bada, ez da bakarrik datozen belaunaldien aurrean nola defendatu egingo diren, baizik eta gure belaunaldi hauxe, datozen 15-20 urtetan, nola demontre, aterako gara aurrera, bermatuz zerbitzu ekosistemikoetatik atera egiten ditugu onurak, eta bermatuz osasuna eta ongizate kolektiboa. Hasi izan naiz horretatik esaten, krisialdia, aldaketa globala, krisialdia zibilizatorioa, esaten dute batzuk, beste batzuk antropozenoan gaudela, eta horretan esaten dugu, jokoan dago gure belaunaldi bera. 15 urte barru, 10 urte barru, petrolioa ez da kolpez ez dala egongo, baizik eta eskuratzeko oso zaila izango dala. Ezke energia barriztagarriengan dago etorkizuna, kontxo,
energia berriztagarriek behar dituzte metal arraroak izeneko hiek pilo bat. Eta ez daude, eta orduan guzti honek eramaten gaitu, ez dakit akaso beste galdera batetara, eta krisialdi horretan horren murgilduta gaudela, planteatu behar dugula, ezinbestez beste modelo sozioekonomiko bat, beste hazkuntza modelo bat. Kuriosoa da, garapen handiko eremu honetan, badaukagula joera izugarria, eta da, ulertzea legeak hor daudela, baina ez betetzeko direla. Ez bada gogor eman egiten digutela, ezta? 120 gora ja jende gutxi dabil errepideetatik, edo inori zaio bururatzen erretzea konsulta mediko batetan. Bale. Beste kontu bada, gu badaukagula artestarau batzuk martzan, eta horien artean, esate baterako, uraren artestaraua, 2000 urtekoa dela. Markatu egin zuena halako hito garrantzitsu bat. Errekak, padurak, lakuak, ezeguneak eta izan beharrean uraren erabilera utilitarista baterako, kontrakoa esaten digute ura ezinbestekoa da bizitzarako, egoera honean egon behar dira ekosistema hauek, erabateko lotura dutelako lurraldearekin, beraz, egoera honean mantendu behar dira. Uraren kultura berria da hori. Bueno, ez, ura, helduko diogu, nahi baduzu baina, hau da, uraren artestaragua. 2000 urteko, erderaz esan da, bada, la directiva marco del agua. Eta arduan, ezinbestez, direktiba guztiak bezalase, bermatu behar dira euren kumplimentua estatu parte guztiek, ezta? Eta arduan, gauza asko aldatu izan dira, eta horiek esaten digute, erreka guztiak, padurak, ezeguneak, eta bar, egoera honean egon behar zirela 2015-erako. Gero luzatu izan ditugu epeak, eta jarri egiten ditugu baliabide horretarako, eta ez gara iritzi. Baina behar izan edo eskakizun legal bada. Era berean, gu badukagu erkidugu autonomo honetan, badukagu lurraldea antolamenturako tresna batzuk. Sarituak izan direnak Europa mailan, eta gu baditugu lurralde antolamentuko plana, DOT izenekoa, de ordenación del territorio, eta horiek badira lurralde osorako, gero planes generales de ordenación urbana, eta gero dimentsio horizontala hartu egiten dituzten, esate baterako, nekazaritza alorreko lurralde arloko plana, edo ezegunetakoa. Transversalak direnak eta... Horize, etzerreko kasu zehatz horretan, ezegune horretan, bigarren taldean klasifikatu egin zuten. Badu sorrera, sasi artifiziala, baina badu balio bat. Eta PTS, edo lurralde alorreko plan horiek 2004koa dela, oso helburu zehatzak ditu. Berreskuratzea, egoera honean mantentzea eta balioan jartzea. Horrek esan nahi du, bizi lagunentzako izan behar dela eremu bat biodibertsitatearen gordeleku, ur fluxuaren eta erregulatzeko baliogarria, eta horretaz gain toki bat naturarekin berreskuratzeko harremana. Bueno, distantziatik hitz egin da, Inori lezioak emon gabe, nik etzerre, bakin ondagoen, ez dut ikertu. Orduan, zehatz-mehatz ez dut ezagutzen, baina oro har, ezeguneak eta horren gune eraldatutako batetan, Basauri, Zaratamo, azpiegituraz josita, eta haizegune edo berdegune aldetik defizit ikaragarria duena gainera, ezegune guztiek badituzte balio handiak. Ezeguneek, atea kontuak, mundu mailan kalkulatu egiten da biodibertsitate osoaren 95% gordeleku direla. Hainbat espeziek euren bizi zikloaren fase konkretu batetan akaso bizi izango direlako hor, baina guztiek, espezie gehienok, badukagu urarekiko dependentzia hartzia. Orduan, biodibertsitatearen gordeleku direlako. Beste alde batetik, ezaugarri paisajistikoak eta batzuk esaten dute, paisaiaren ikuspegitik eta koloreak eta beste, badituzte baliabide apartak. Beste alde batetik,
izan daiteke leku, asko estimatu egiten diren zerbitzu ekosistemiko horietan balio espiritual, edo, naturarekiko gertutasun hori bilatzeko aitzakia. Berez, badakit, hainbat espezien gordelekua dela, bada, totem bat horren erdia, badu balio handia, ez? Karo, normalean, hemen ulertu egiten dugu jabetza pribatua, erromatarrak etorri horretik ulertu egiten zen bezalaz, baina nik herri honetan ezagutzen ditut eta Bilbon bertan ere, hainbat eremu, nik ezin dudala eraiki nahi dudana. Nik ibai eta segunen restaurazio hainbat proiektuetan parte hartu izan dut, eta hitzaren bitartez bilatu egiten dira orekak. Eta askotan, hitza eta diruaren bitartez oreketara ailegatu izan dira. Basauri, Zaratamo, biak inplikatuta daude, ziur egon udaloiek egin izan dituztela operazio immobiliarioak garestiak, noiz tokatu izan zaiela guztion onurarako. Bai, eraikuntza berri bat, azpiegitura bat pasatzeko erauntzi behar ez dakiz zer, eta hemen planteatu behar duguna, hortiz etorren lehendabiziko aldarrikapena, eta da biodibertsitatearen balioa, bata da preserbatzea, hor edukitzea, itxita baldin badago, zera, baina olako eremu batetan beharko denukena da balioan jarri ere. Eta horretarako, nik bertotik dio jesarritan nagoenez eta goz horreza da nezurrunetik gauzak izatea, bilatuko nukena da ekosistema horren errestauratzeko bideak, hau da, optimizatzeko bere kontserbazio bera batetik, eta gero, balioan jartzeko zintzuk bideak egon daitezke. Eta ez da izango ez zuri ez baltz, seguramente gris, gama guzti horretan bilatu daitezke akordioak eta bilatu daitezke konpensazioak. Esate baterako, gu ibaien errestaurazioen kasuan, lurraren zaintzaren bitartez, eremu pribatuetatik errestauratu izan ditugu ibaiertz kilometro asko. Eta da, baliatuz, esate baterako, administrazioak ematen dituen diru laguntzak eta jabe baten nahiak asetzeko. Bai, hori 2007-2008 bueltan izan zen eta arkitekto ezagun batzuk laguntza eskatu ziguten. Gu, ibai ekologiako ikerketa taldeko, ni azkenengotan apurtz bat aldendu izan dena sortik, Bilboko Hezkuntza Fakultatean nagoelako, baina ibaien restaurazioen alorrean esperientzia bageneukan. Eta orduan eskaera izan zen, pentsatzea nola bueltatu Artunduagako meandroan, hain zuzen, Basauriri erdigunean, bihotzean, identitate parte bat, balioan jartzea eta, ondo aztertzeko. Eta ikusi izan genuen lehendabiziko gauza da, momentuz, eta espero dugu luzerako ez izatea, nerbioi, arteria garrantzitsuen nahiteko bat, zuen eskualdean, erdi hilda datorrela. Orduinak depuratu egiten ditu urak, baina Araban sartu egiten danean, Luiando, Amurrio, Laudio eta handik bera, ondino proiektu fasean daude, eta pairatu egiten ditu, ez bakarrik 83. urteko golden osteko eraso ikaragarri ura, kanalizazio ertzia, baizik eta ura, lehendabiziko baldintza, egoera honean ez dela iristen. Eta planteatu, aztertu ondoan esaten genduen, non gaude, Basauriko bihotzean, eta zehazki parametro hidraulikoek agindu egiten zuten, arriskuaren kudeaketa egokia. Eta orduan ikusten genuna, esate baterako ondo aztertuz, Arizeko, justo konfluentzian, nerbioi eta Bizabalekin konfluentzia horretan, Arizeko zegoen estugune batetan zubi batek gobernatu egiten zuela, inundagarritasun arrisku gehiena metatu egiten zalako, eta halako akordeoi moduan atzerantza bota egiten zituela kontra, goiko faktorietan arte, hori ez, ura agentziak identifikatuta zeukan, ekendu zuen, eta guk Artunduagako horretan, figatu egiten bazarete, bada 4-5 metrotako altuera duen relleno bat. Eta orduan planteatu egiten genuena zen, ibaiari berreskuratzea bere golde lauta da. Fisonomiagatik,
ni Bilbotarra naiz, Basaurin edo Arrankudiagan edo hortik ulertu egiten dugula gure ibaiak badirela halako ubide estuak eta gainera eskapatu ezkero domatu egiten dugula berriro, ez? Baina ibaiak badira izatez kontraitu eta espanditu egiten diren sistemak. Eta uholde lautadi ikaragarri hartu aldute eta hori guztia intentsitate desberdinekin aorta nagusi horrekin lotura dute. Eta orduan, era horretan ulertuta esaten genuen, etxe bizitzak ez eraiki orain hartzar arte. Itzi ezazue, askatasun eremu bat ibaiari berreskuratzeko oso esker honekoak dira, ez eguneak bezalaz, eta zabaltzeko, estutzeko, mesedea egiten diogu basauritarrek pairatu egiten duten arrisku, beldur, paniko hori ondaiteke, hori handia datozena, eta bide batez esparru bat konpartitzeko, herria egiteko eta naturarekin kontaktua berreskuratzeko. Hasierara bueltatuko naiz. Bada garaia, krisialdiaren tamaina izugarria dalako. Eta jokoan dago gure ongizatea. Holan esan da, jokoan dago gure osasuna. Momentu honetan ezagutu egiten ditugu gizarteengan arrisku handieneko gaitzak etorri izan direla animalien kontaktuagatik. Eta bereziki animalien ustiakuntza handiagatik. Aste honetan alarma saltu egin da berriro. Txinan, oiotoki izugarri handi batetan, gripe modalidade bat zabaldu daitekelako. Orduan, guke akademiko moduan, estate baterako, urtarrian bueltan, 800 eta piko akademiko Euskal Herrikoak plazatu izan genuen manifestu bat. Eta esaten genuen, post-Covid garaiari begira, biodibertsitatea eta ekoizpen sistema osoari arreta jarri behar diogu. Biodibertsitatearen kontserbazioa bultzatuz eta behar dugulako transizio sozioekologiko baterantz ibili. Gastatzen dugun sistemak baituelako oso ondorio larriak gugan eta oso ondorio larriak gizartearen hainbat eta hainbat estratuengan. Miseria dakar. Orduan, opulentzian ia bizi garen eskualde batetan, edo, mundu mailan, ez da, gure parametroak Ipar Europako ongizateko zifra horiekin bat egiten dutela, ni neu ezin dut parkatu nire bihotzari, nire buruari, jakitea COVID sasoian, 20.000 bizkaitar egunero Caritasen bitartez eskuratu izan dutela jatekoa. Hau da, pentsatu ezina, ez da? Gu, uste dugu, etengabeko hazkuntza modelo horrek moztu behar dela. Eta bi hanka dituen beste transizio sozioekologiko baterako jarri behar dugu larreta. Bata da, ekodependentzia, naturarekiko daukagun menpekotasuna, oso agerikoa. Eta beste alde batetik, interdependentzia. Dimentsio hori, zaintzak ordezkatu egiten du ezin hobeki. Gure artean, harreman pertsonalak, gure artean, nagusien eta behar izanen zaintzak. Orduan, guztiz eraldatu egiten ditu etengabeko hazkuntzarekiko patroiak. Beste gauza bada, ja ez da Bangladesera junguna zela uda honetan edo Kostarrikara oporretan baizik eta ia 15 hilabetez gurasoak ezin izan ditut ikusi. Edo anai arrebekin, edo kuadrillarekin, ezin izan elkartu, edo herriko jendearekin non konpartitu egiten ditukon. Osa, parametro arras desberdina da. Nik kobratzetik ez da gizen bat, etengabe, 2 kotze, 3 kotze erosin berri dut, edo zaindu behar duana da, etzen ondoa daukadana. Edo zaindu, edo ezagutu. Ze askotan ez dugu ezagutzen, ez dugu estimatzen. Orduan, esaten nuen ez, manifestu horretan, esaten genuen, birpentsatu behar dugu fenomeno. Bizi izan genuen izan zen, konfinamentuan esate baterako naturaren hainbat parametro onerantz joiten zutela. Kutzadura atmosferikoa hiria handietan, uraren kutzadura, hondakinen ekoizpena, ikusten duzue? Posiblea da moteltzea hemen naturarekiko daukagun presioa. Eta pertsonengan
gure modelo ez izatea erabat baztertzailea badalako. Nik Basauri ezagutzen dut apur bat, Hego Uribe, eskualdea be bai, eta eraldatze maila izugarri handia da. Baten batek pentsa dezake, landaketa forestal asko daudela eta, orokorrean balio ekologiko gutxikoak dira. Eta hemen sartu egiten naz, seguramente, eztabaida luze batetan, baina asko ikertu izan dugu alor honetan, eta aipatzen behar nuen, eukaliptoaren aldeko apostu freno barik honek gugan eta datozen plenoldiengan ere ekarriko ditu oso ondorio negatiboak. Gaurko dirua, biharko gozea. Baina, horretan sinesgarritasun eskasantza ematen digute masmediak eta horrela, ez? Eta ikertu urte askotan. Nik esango nukena da, hor badagoela oso berezia dan ekosistema bat. Lehen esaten nuen, aberastasun izugarria duela bihurtzaten ikuspegi paisagistikotik, uholderen ziklo edo arriskua moteltzeko, uraren zikloa modelatzeko eta bar. Eta nik horretaz aparte esango nukena da, ez dala zertan pentsatu behar eta esparru nimino horretan. Baizik eta nik jarriko nintzateke pentsaten nola artikulatu balioan jartzeko eta kontserbatzeko, askotan ez datoz bat, baina bai Zaratamo, bai Basauritik zintzu diren konektatzeko indarguneak. Eta bidetik zer jarriko dugun balioan ere. Segabelar batek, eukalipto batek, baina askoz gehiago balio du, edo pinoi batek baino. Bertoko baso batek, heldutasuna hartzen duenean, hartzen ditu balioa. Zergatik ez dugu pentsatzen, Gasteiz badu bere gerri berdea. Zergatik Basauri batek ezin du pentsatu edo eskualde mailan artikulatzea kalitate ekologikoa handiko sare batetan. Zergatik ez dugu pentsatzen eta gainera ez da izango oso agarestia. Zergatik momentu honetan egin izan zen Agenda 21arekin eta bar, momentu honetan identifikatzea zintzu diren gune berde, Beruztiataren ikuspegitik esate baterako, interes handiena duten guneak eta nola izango ginateke kapaz, imaginazioarekin eta borondate honarekin eta diruarekin, konektatzeko. Eta ojala ez egotea, baina bigarren konfinamentu bat etortzen bada, eta askatu egiten digutenean, zen esaten da, konfinamentu perimetral horretan udalerrian baitan, sakabanatzea eta kontzo ez nuen ezagutzen. Hori eskualde honetan gertatu izan da, ez? Ibilbide berriak, paisai berriak, toponimo berriak eta aberastasun interpertsonal berriak. Nik zer izango nuke, hor bat dagoela oso modan dagoen, zera, una ventana de oportunidad. Baina ez bakarrik hazkuntza ekonomikorako eta hemen aurrekontuak handitzeko eta bapatean aberastu ingoan garela ez dakite noiz arte. Una ventana de oportunidad, herria egiteko, osasuna bermatzeko eta identitatea berasteko. Eta euskararen alorretik esate baterako berba egin dezakegu luze ere, eta hor erronkaz betetako eta oportunitatez betetako esparru bat, dudik gabe, bere txikitasunean. Baina uraren kultura berria, oinarritu izan ziren baitzue Aznarren sasoian, 80. hamarkadan, Plan Hidrologiko Nazional berri bat ekoiztu egin zuten. Eta betidanik izan da horrela ura, aberastasuna nork kudeatu, administrazio publikoa norentzat, lobby batzuentzat, punto. Eta privatizazio dosi ikaragarriarekin eta den publikoa da, hau ez da Txile, ez? Eta orduan horren aurrean, Aragonen bereziki antolatu egin ziren. Giza mugimendu oso dibertsoak, aberatzak eta bar, Pirinioen aldea, Zaragozan eta bar, eta hor hainbat ekologista, akademiko eta elkartu egin ziren, eta forma eman zioten uraen kultura berriaren izendapen horri. Gerora, 1988. urtean, hainbat jende elkartu izan zen eta eratu izan zuen Fundazio Nueva Cultura del Agua. Eta ni kidea naiz, aspaldi, horrena, eta Iñaki Antibeaz ere, zate baterako, eta orduan zer aldarrikatu egiten da, zatea. Urari loturiko ekosistemek duten balioa ez da, eta hori ez dut ondo aipatu ez da, zer puntuala ubide honetan edo laku honetan edo padura honetan.
ura eta lurrak ezinbesteko bikotea osatu egiten dutelako. Arro mailan edozelan egiten dugula, edozein bazterrean, ur ekosisteman gainean ondorioak izango ditu. Eta azkenean guk zenolako ura daukagun edateko, ze kalitatea duen esate baterako, ez? Hori da preserbatzea ekosistemak. Bigarrena izango litzateke paradigma eraldaketa handia izan behar dugula, ura lehenetzi, eta hirugarren oinarrian esaten da aldatu behar dugula urarekiko daukagun ikuspegia ez dela eskariak asetu behar, baizik eta daukaguna ondo banatu.